Osasun zerbitzu publikoa defendatu murrizketarik ez lelopean elkartaratzea eginda Elizondoko osasun etxearen aintzinean Baztango EH Bilduk deitua. Nafarroko hidrogeno berdeko elektrolizagailuaren prototipo handiena bisitatu du Nafarroko lehendakariak. Nafarra osorik diseinatu eta mihiztatu dena. Irun berrin instalatutako aparatua aurrerapen handia da energia iturrigarri bat lortzeko bidean. Nafarroko gobernuak babes ofizialeko 50 etxe bizitza amaitu ditu Arrosadia auzoan, salerosketarako 178 etxe bizitzako sustapen baten azken fasea. Nazio Batuek planetaren iraunkortasunerako ezarritako 17 helburuekin konpromiso soziala sustatzeko kanpaina abiatu du Foru Gobernuak. Herritarrek udal zaingoaren aurrean online salaketak aurkeztu ahal izango dituzte ebasketa, kalte galera edo lapurregatik bulego fisikotara joan beharrik gabe. Sanferminetako dekalogoa jaiak segurtasunez gozatzeko beharrezkoa dena. Sanfermin jaietan Iruña bisitatuko dutenei zuzendua. Triptikoa txupinazorako edo entzierrotarako arauak eta aholkuak biltzen ditu. Kulturizan ekimenaren 2. edizioak musika eta dantza tradizionalen inguruko tailerrak, hitzaldiak eta ikuskizunak eskainiko ditu 13 herritan. Baztango EH Bilduk elkartaratzea deitu du gaurko 12 izan da Elizondoko osasun etxearen aintzinean. Osasun zerbitzu publikoa defendatu murrizketarik ez lelopean. Aspalditik jasaten ari gara osasun sistema publikoaren hutsuneak. Pandemiak egoera muturrera eraman zuen, eta 4 urte pasatu badira ere, ondorioi buelta eman ezinik gabiltza oraindik. Ebakuntzetako edo mediku espezialisten konsultetarako itxaron zerrenda amaigabeak. Lehen arreta mailako mediku eta pediatren falta. Hitzorduen etengabeko gibelatzea. Bada, egoera kezkagarria dugu Nafarroa iparraldeko landa eremu osoan. Leitzan, pediatri gabe egon dira hilabete luzez. Bortzirietan ere pediatra eta mediku falta. Eta Baztanen egoera ez da hobea. Gure gisako biztanleriari zerbitzua emateko ezarritako mediku eta pediatra kopuruaren arras azpitik ari dira lanean. Eta egoerak hobera egin beharrean, makurrera egiten ahal duela aurreikusten dugu. Hilabete pasa daramagu mediku baten faltan, eta joan den astetik 2. postu bat gelditu da hutsik. Elizondo helbeteko biztanleriarendako zaharretxea barne biltzen duena, egon beharko luketen 3 medikuetatik bakarra dugu orain. Gainera, kontuan hartu behar dugu kasu gehienetan medikuen oporrak ez direla osoki ordezkatzen eta honek egoera gehiago larritzen duela uda garaian. Horrekin ez aski eta ongi dakigu euskaraz hartatuak izateko eskubidea ez dela betetzen gure eskualdean. Profesionalen borondatearen esku dago, hala izatea eta hizkuntza eskubideak urratzen dira behin eta berriz, lanpostu horietan euskararen eskakizuna hutsa delako. Guzti horrengatik, Nafarroko gobernuari eta bere osasun sailari exigitzen diegu bermatu dezatela kalitatezko osasun sistema publikoa Nafar guztiontzat. Indartu dezatela lehen arreta maila. Landa eremuan bizi garenok ere merezi baitugu behar dugun bezala hartatuak izatea. Medikurik ez dagoela errepikatu beharrean, bilatu ditzatela soluzioak behar diren baliabideak martxan jarriz. Esker mile. Nafarroko lehendakariak hidrogeno berdea sortzeko elektrolizagailuaren lehen prototipoa ezagutu du astelehenean. Nordex Electrolyzes enpresak diseinatu eta fabrikatu du osorik Nafarroan. Foru gobernuaren lankidetzari esker, Sodenaren eta Nordex grupen bitartez. Teknologia horri esker iturri berriztagarrietatik eoliko edo eguzki energiatik sortutako energia elektrikoa hidrogeno bihur daiteke berotegi efektuko gasik isuri gabe. Energia iturri hori funtsezko izango da deskarbonizatzeko zailtasun handiak dituzten sektoretan. Hala nola industria kimikoan edo petrokimikoan, siderurgian edo errepide itsaso
eta aire bidezko garraio astunean. Prototipoa berarentzat berariaz eraikitako nabe batean instalatu da Nordes Group Irunberriko industrialdian dituen instalazioen barruan. Bertan datozen hilabetetan funtzionamendu egokia egiaztatzeko beharrezko frogak egingo dira, hurrengo fasera igaro aurretik, hau da fabrikazio industriala. Europako batzordeak Europaren intereseko proiektu garrantzitsu gisa katalogatu du ekimena eta beraz 12 milioi euroko laguntza jaso du. Babes ofizialeko 178 etxe bizitza batu dituen salerosketa sustapen baten 3. eta azken faseari dagozkio, guztiak energia eraginkortasun handiko estandarrekin eraikiak. Bizitatutako 50 etxek Xabier Mina plazako 6 eta 7. atarietan banatzen dira eta tipologiaren arabera 26, 3 logela dituzte 21-ek 2 logela eta azken 3ak 4 logela. Etxe bizitza guztiek orientazio bikoitza dute barruko patiora eta terrazatera. Eraikinak A kalifikazio energetikoa lortu du eraginkortasun eskalako indize zorrotzena. Nafarroko gobernuak sensibilizazio kanpaina bat abiarazi du herritarrek gonbidatzeko. Nazio Batuek 2015ean ezarritako garapen jasangarrirako helburuen A planarekin bat egitera. Ohartarazita ez dagoela B planik. Kanpainaren helburua da planetaren iraunkortasuna bermatzeko erronkei premia zeltzeko beharraz ohartaraztea. Aldi berean, mezu baikorra helarazi nahi du, hori lortzeko ibilbide orri bat duelako, hala nola, 2030 agenda eta garapen ekitatibo eta jasangarri baterako 17 helburuak. Iruñeko udaltzaingoak bere online salaketa kanalean sartu du norberaren gauzen aurkako delituei buruzko edozein salaketa osatzeko aukera. Salaketa sinatzera bulego fisikoetara joan beharri gabe. Orain arte, azken izapide hori aurrez aurre egin behar zen beti. Salaketa penalen online kanaleko hobekuntzekin sinadura digitala ahalbidetzen da hainbat tresna seguruen bidez, hala nola nortasun agiri nazionala elektronikoa, gako iraunkorra edo pingakoa. Endika Alonso Irisarri herritarren segurtasun eta bizikidetzarako zinekotzi ordezkariak prentsaurrekoan azaldu du. Online egindako salaketa mota horiek ebasketak, nahita egindako kalteak edo ekintza bandalikoak, lapurretak eta dokumentazio galtzea baino ez dira. Beste salaketa batzuk indarkeri fisikori edo larderiari buruzkoak edo izaera sexual eta bortitzekoak udaltzaingoaren bulegotan bertan egin beharko dira. Iratzeko monasterioaren kaleko 2. zenbakian. Salaketa penalen online kanala eskuragarri dago Iruñeko udalaren egoitza elektronikoan, abisoak erreklamazioak eta salaketak atalean da, horren barruan zure ondasun personalei eragiten badiete atalean. Halere, interneteko edozein bilatzailetan denuntzia online Pamplona idatzita ere sar daiteke. Azaldu nahi dizuegu, gaurtik aurrera posiblea dela udalean salaketa bat jartzea udaltzainen egoitzara joan gabe. Gaur martxan jartzen dugun sistema honekin, ez da beharrezko izango diodan bezala salaketa sinatzera joatea, sinadura digitalaren bitartez egin alko bai da, tramitatu alko delako. Ez edozein delitu, jakina, batzuk salatzeko oraindik ere derrigorrezkoa izango da salaketa jartzera, abiatzea udaltzainetara, baina bai ordea beste askotarako. Horre banatzen ari garen panfleto horretan ikusten duzuen bezala, hainbat kasu. Iruñeko udalak Sanferminetako dekalogoa argitaratu du informazio erabilgarri eta erabile erraxarekin, batez ere bestetan bisitatzen dituztenei zuzendua. Triptiko hau ekainaren amaieratik Sanferminen bukaera bitarten zabalduko da. Festez segurtasunez gozatzeko aholkoak eta oinarrizko arauak ezagutarazteko asmoz. 10.000 ale banatuko dira 4 hizkuntzatan, gaztelaniaz, euskaraz, inglesez eta frantsesez. Munduko bestarik onenei ongietorri emateko. Dekalogori autobus, tren eta aireportu geltokitan, Sanferminek aurreikusitako espazio trenetan, turismo bulegoan, nazioarteko prensa bulegoan eta Frantziako Estatu Batuak, Erresuma Batua, Kolombia, Mexiko, Italia, Argentina, Alemania, Australia, Belgika eta Ekuadorko enbaixadetan banatuko da. Halaber, saretako eta prensako banerretarako egokitutako edizio digitala egongo da. Kulturizan programaren 2. edizioak Bianako Printze erakundea kultura zuzendaritza nagusiak sustatutakoak
17 ekintza izango ditu udan foru komunitateko 13 herritan. Kultura, Kirol eta Turismo Kontseilaria Rebeka Esnaolak aurkeztu du programazio berrian. Programaren alderdi musikala eta prestakuntza arloa abuztuaren 24 urriaren 27 bitartean garatuko da, naiz eta edizio hau ekainak 18 hasiko den berrikuntza nabarmenetariko batekin, hain zuzen ere, Vestir la identitatea janzten erakusketa. Julio Caro Baroja, Navarroko Museo Etnologikoaren ekoizpena. Erronkariko, Julian Gaiarre museoetxean erakutsiko dena, gaurtik abenduaren 15 arte. Erakusketan hainbat museo pieza, marrazki, argazki eta dokumentu ikusial izango dira. Erronkarren jantzi bereizgarria, eskualdeko jantzi ikoniko edo Nafarroko jantzi tradizional gisa erreproduzitzeko erabilitako euskarriak ilustratzen dituztenak. Programaren barruan ahozko adierazpeneko dantzak, musika instrumentaleko, ahoz musikako eta abesbatzako emanaldiak eskeniko dira Nafarroko hainbat herritan, Agoitzan, Soain, Burlata, Bizkarreta, Gerendiain, Zintruenigo, Lizarra, Irurtzun, Murtxante, Iruña, Zangotza, Tafalla, Tutera eta Atarrabian.